Tamar bat lagun bagerala deklaratu dugunok. Eta orain estatuan bertan beste 12 bat lagunek deklaratuko dute, eta Argentinan deklaratu dutena 30 esan dutez gehiago. Ez askoz ere gehiago, zaila dalako Buenos Airesera jutea, eta orain arte Buenos Airesera jungeranok, hori igandea, abenduan juntziren ia 30 bat, eta aurrez beste 5 6, eta gero, estatuan bideokonferentziak 12 lagun izan dira, bideokonferentzietan deklaratu dutenak, eta egun hauetakoak, beraz, 50 bat lagun epai. Baina bera jasotzen ari da, ja, kereila pilo bat, eta ez kereila bakarrik salaketak orokorrak ere bai, kontuan izanik, Argentinako ministeritzak utzi dituala, mundu guztiko, bere enbajadetako konsulatuak irekita, edozein lagunek bere salaketa hartzeko moduan biktimak, zeren biktima pilo bat daude mundu guztian, Argentinan, Mexikon, hainbat tokitan daude, emigrazioera jun behar izan zutenak. Orduan, horiek denok ateak irekita dituzte, eta badakigu jakin, ari direla salaketak jasotzen, ez dakit ze kopurutan jadanik, zeren enbajadetan entregatzerakoan salaketa zuzenean dijoa Buenos Airesera,